Informazio gehiago uneoro bizkaia.eus atarian. Bizkaia egiten. Gabon, otsaiako 22 honetan, azken ordukoa izan dugu gaurko arratzaldean. Espainiako Auzitegi Nazionalak 24 urte eta 6 hilabeteko espetxe zigorra ezarri dio Iratxe Sorzabal euskal presoarietak 1986 urtean Gijonen eginiko atentatu bat leporatuta. Ustez, Sorzabalek beraketari bidalitako idatzi batean oinarritzen da sententzia epaileen arabera. Dokumentu horretan, akusatuak berak iraganean egindako ekintzak zehazten dira detaile handiz. Irungo euskal presoak epaiketan ukatu egin zuen leporatzen dizkioten atentatuetan parte hartu izana. Torturapean zegoen orduan Audientzia Nazionalak adierazi egin du tortura ez dela erabat egiaztatu. Eta beste azken ordukoa, Teodoro García Egea PPko idazkari nagusiak dimisioa eman du. Gainera, ordu batzuk lehenago, Madrilgo alkate Jose Luis Martínez Almeidak iragarri egin du ere, Pablo Casadorekin adostuta, PPren bozeramaile izateari utziko diola bere dimisioa eman da. Pablo Casado PPko presidentearen zatiketak 3 baja gehiago utzi ditu azken orduetan alderdian. Ana Vázquez diputatu galiziarra eta Alderdi Popularreko emigrazio idazkari nazionala eta Belen Oio, hauteskunde batzorde nazionaleko presidenteak ere dimisioa eman du. Astearteko kontuak horrela, sexu abusu gehiago salatu dituzte Elizaren menpeko eskola batean. Biktima batzuek esan dutenez, abusuak 1976tik 1981 gertatu ziren Bermeoko Jose Done ikastetxean oraingoan, EITB taldeak eman du albistea. Bilboko Elizbarrutiak sexu abusuen auzia agiri bat plazaratu eta gutxira azaleratu dira salaketa horiek izan ere. Bizkaiko Elizak bere erantzukizuna onartu egin du sexu abusuen aferan eta jakinarazi egin du Bilboko Elizbarrutiak 2019an sortutako batzordeak 20 salaketa jaso dituela orain arte. Salaketa horietatik 6 apaizei eragiten diete. Benetan barri tamalgarria dire, ez da. Hor egon dire hainbet urtetan, eta biktima horrek orain urten dire, baina hori barruan eukida bez hainbet urtetan. Eta hori pentseuen behar dugu, ez da. Bere egorputzen sartu behar gara. Bai esan dut, zikeran Bilboko goitzaingoak aurrera egingo dauela, investigazio guztiek egingo dauzela esan dauela, eta horrekin geratu beharko gara, zeren biktima horretan pentseuen behar dugu, derrigorrez. Bestalde, Samaniegora abiatuz, Memoriaren parkea inauguratu du herriko udalak Lakustiera izeneko barrutian. La represión en Rioja Alavesa fue dura. Los datos que hay no son muy precisos, debido al ocultismo y al manto de silencio que hicieron su labor y les dio sus frutos, ¿no? Fuimos la zona de Álava más castigada en lo que se refiere al resultado de muerte en retaguardia, donde más expedientes de responsabilidad política se incoaron. Bestetik, Osakidetzako sindikatuek hilaren 25an lehen arretan eta 28an Osakidetza osoan deitutako mobilizazioekin bat egin du Euskal Herria Bilduk.
Horretarako agerraldia egin du koalizioak eta Osakidetzako langileei babesa helarazi ez ezik horren egoeraz ere mintzatu egin da. Bada horren inguruan aritu da Rebeka Ubera EH Bilduko legebiltzarkidea. Agerian geratu da Osakidetzak urtetan erantzunik izan ez duten gabezi estrukturalak dituela. Herritarren osasun arretaren kalitatea okertzea eta osasun sistema publikoaren desmantelamentu iraunkorra gauzatzen ari da. Denbora luzez osasun profesionalen gain esfortzuari esker mantendu da osasun arretaren kalitatea, mantendu izan da sarbide erraz bat osasun sistema sanitariora, konsulta presentzialak bermatzeko, baina gain esfortzu horrek muga bat dauka, hori ezin da denboran luzatu. Eta momentu honetan goia jo du, osasun profesionalak esan digute gehiago ezin dutela, beraiek bakarrik ezin dutela osasun sistema publikoa eutsi. Bestetik Eusko Jaurlaritzak eta Bizkaiko Foru Aldundiak erabaki dute Galdakaorako metroaren 5. linea baliabide propioekin bultzatzea eta 360 milioi euroko finantzaketa hitzarmen bat adostu dute Euskal Trenbide Sareak obrak lizitatu eta lanak urrian hasteko. Europako Batasuneko Next Generation funtsen etorkizuneko ebaspenen zain ez egotea eta proiektua funts propioekin bultzatzea erabaki dute. Terrazadura berriaren kostua bi administrazioek ordainduko dute erdibana, hau da, 180 milioi erakunde bakoitzak. Euskotrenek operatuko duen 5. linearen martxan jartzeak eragin handia izango du Bizkaiko herritarren mugikortasunean batez ere Galdakaon, baina Durangaldeko eta Busturialdeko biztanleen joan etorriak ere nabarmen hobetuko ditu. Eta mugikortasuna izpide, Eguerdiko magazinean gonbidatu nagusi gisa izan da Juan Mari Aburto Bilboko alkatea eta mugikortasuna premiazko dela nabarmendu egin du. Mugikortasuna guretzako da premia bat, lehentasun bat, eta alde horretatik barruko begira da, bota behar dugu, eta alde horretatik guretzako tranbiaren amaiera egitea erastun hori itxi egin behar dugu, baina horrezetarako behar dugu baita ere jakin behar dugu zelan izango dan azkenean Bilboko abiadura handiko trenaren geltokia, eta hori jakin ondoren jarrai genezakeen proiektuagaz. Beste alde batetik Bilbobus hor dago, guretzako da oso importantea, garraio publiko oso ona eta oso ondo baloratuta, eta beste alde batetik metroko 4. linea. Klima larrialdiari helduko diogu oraingoan, azken egunotan Danimarkatik albiste triste bat iritzi baitzaigu, 200 bat itsasegazti hilda edo hilzorian aurkitu dituzte Fano uharteko kostaldean. Ia 200 itsasegazti hilda edo hilzorian aurkitu dituzte Danimarkako kostaldean astebetean. Danimarkako DOF ornitologia elkarteak jakinarazi duenez. DOFek zehaztu duenez Kingfisher ornitologoak aurkitu ditu animaliak. 175 martin inguru eta zenbait lanperna musu eta fulmar. Fano uharteko kostaldean eta gosez hil direla susmatzen du. Erdiek lumaje ona zuten, baina eskeletikoak ziren. Fisher ornitologoa beldur da aurkitutako hegaztiak ez ote diren arrazoi horrengatik inguru horretan hil diren animalien proportzio txiki bat baino. Elkartearen arabera Danimarkako Eskagen udalerrian martinak eta beste itsas-hegazti batzuk hil dira azken hilabeteetan. Ib Krag Petersen Aarhuseko unibertsitateko ikertzaile batek Danimarkako DR irratiari adierazi dionez, ez dago txorien heriotzari buruzko behin betiko azalpenik, baina elikagai eskasiaren eta duela gutxiko ekaitzen kombinazioa izan daiteke.
Bestalde horien bizi baldintzak aldatzen dituen klima aldaketa ere azalpenaren parte izan daiteke. DR irratiaren arabera, beste herrialde batzuek ere, hala nola Herbehereek, Belgikak edo Erresuma Batuak hildako hegazti kopuru handi baten berri eman dute. Eta kulturari irekiko diogu atea, martxoko lehen egunetan, zinegoak LGTBI zinema eta arte esenikoen jaialdiak hartuko ditu Bilboko kaleak, jaialdiaren 19. edizioak, ahotsa emango die nahi bezala bizitzeko borroka egiten duten pertsonei. Ni nahi dudana izango naiz. Nahi dudana izango naiz. Ni naizena naiz. Con diversidad, con libertad. Libre. Zinegoak Bilboko zine eta arte eszenikoen LGTBI jaialdia da. Aurten aldarrikatu gure duguna da, inposatutako etiketarik gabe bizi nahi dugula. Askotan bizitzan ipintzen dozku ez etiketak, gizarteak berak inposatzen dizkigutenak, eta guk uste dugu etiketa horiek nahi badugu gainetik kendu alditugula, guk gureak sortu alditugula, eurekin jolastu, esperimentatu, berriak asmatu, eta nahi duenak behintzat etiketarik izan, horiek hartu eta ozen aldarrikatzea. Orduan aurtengo kartela hildo horretatik egin dugu, hainbat hitz berreskuratu dugu euskeraz, Euskal Herri osoan erabili izan direnak, soropila, lumatza, kapasa, guk ere beste esanai bat eman diegu eta 4 haizetara zabaldu dugu. Etiketa guzti horien bilaketan, gaurtengo orezko sari Albertina Karri izango da, ze Albertina Karrik filmografian edo bere zinean bilaketa hori egiten du, bere pertsonaien bidez, eta berak sexu karga handia dauzkan pelikulak egiten ditu, urteak daramazki laburmetraiak eta luzemetraiak egiten. Zorionez aurten zinegoak aurrez aurre antolatzeko aukera izango dugu, igaz lortu genuen osta-osta, baina ez genuen gonbidaturik izan nazioartetik, aurten bai, Marenek esan duen bezala Albertina Karri izango dugu, baina beste asko bai etorriko dira. Zinegoak proiekzio bat baino gehiago da, topagune bat da, jendearekin elkartzeko, saretzeko, realidade berriak ezagutzeko, begirada zabaltzeko, eta uste dugu aurton otsailaren 28-tik martxoaren 7-ra hori egiteko aukera izango dugula, eta beraz oso pozik gaude. Nik uste aurtengo edizioan aipatzekoa dela, nobedade bezala laburmetraietan 2 atal berri sortu ditugula, maitasun poliedroak eta trantsizioak, ez? Eta, lehen urteetan bezala edukiko ditugu emakume zuzendariak osatzen duten laburmetraien atala, eta baita haurtzaroa eta nerabezaro transak jorratzen dituzten laburmetraiak ere bai. Orduan hori, Fik, Dok eta Krak, horiek guztiak egongo dira Golema Alondiga zinemetan, eta gero badira gai bi batez be gure programazioan askotan agertuko direnak. Bata da apur bat, euren sexualitatea askatasunez bizitzeagatik edo horren saiakera egiteagatik jasarpena jaso duten edo represioa jaso duten personen istorioak munduko hainbat herrialdetan, baita gurean ere, hori alde batetik, eta gero GIF birusarena, ezta? 40 urte bete dira GIF virusa agertu zenetik, eta justo gainera gu orain beste pandemia baten erdian egonda, iruditzen zitzaigun ere oso importantea, gai hori lantzea, ondino ere estigma sozial handia badagoelako gai honen inguruan edo gizarteak badaukalako, ez? Eta orduan beharrezkoa ikusten dugu bebai, gure kasuan zine eta kulturaren bidez gai hau lantzea. Bezetik inauteri garaia izango da txoko askotan eta etzeko giroan igarotzeko tarteak osatzeko programazio berezia eskainiko du Hamaika Telebistak. The Bobbies taldeak 10 urte bete ditu eta programazio guztien artean Hamaika Telebistak taldearen dokumentala estreinatu egingo du igande honetan. Ikus ezagun jarraian aurrerapen bideoa. Begira da galduaz, atzean utzitakoaz oroitzenak. Esperantzaren bide luzea, zerbait hobea aurkitzekotan, aspalditik gizarteak
Eta musika lorrean, Sea Maiz musika taldea agertokietara itzuliko da. Itzulera eta kontzertua soilik ez, single berria prest dutela ere aurreratu du taldeak. Martxoaren 3 argitaratuko dute. Honaino gaurko albistegia eta hortxe duzue burujabetza soka antolatu dutelako asteburuan Hernanin, energia, zaintza, telekomunikazioa, elikadura eta beste zenbait alorreko produktuak jarri dituzte atsegindegin. Hortxe duzue izan bezala informazioa sakonean eta bueltan elkarrizketa izango dugu gurean, ez galdu. Gaurkoan Hernanira etorri gara eman pausua eraldaketara lelopean azoka burujabe antolatu du Hernani burujabek. Orotara 9 postu jarri dituzte zaintza, elikadura, energia, moneta, bioaniztasuna, merkataritza, etxebizitza, kultura eta telekomunikazioaren inguruan lantzeko eta informatzeko helburuarekin. Horien artean besteak beste Enerkom, Ekilur, Herrilur eta auzo zaintza proiektuak aurkeztu dituzte. Enerkom da energia autokonsumo partekaturako proiektua da. Beraz, hor, etxe batean bera jarri ezin duena, gehienak pisutan eta bizigaren neurrian, hoientzako, guztiontzako energia partekatzeko aukera ematen du, autokonsumoa partekatzeko aukera ematen du. Eta, balio batzuen inguruan, eta balio horiek badira batetik autonomia, enpresa handien gandik eta apur bat autonomia lortzea, autonomia horrekin ere burujabetzaren bidetik eta komunitatea indartzaren bidetik eta komunitatea indartzen den neurrian sareak indartzarekin batera nolabait osasun soziala ere indartzea. Beste alde batetik energia berritzagailea da eta orduan CO2-ren isurketari eta aldaketa klimatikori nolabait geure aletxoa ere jartzea. Eta honekin batera baita ere aurrezpen bat ere lortzeko bidea ere egon badago. Proiektu honen helburua da pixka bat lehen sektorea eta bultzatzea, herriko nekazari eta abeltzainei laguntzea, hori da hasiera bateko helburua, horrekin sortu zen Herrilur. Eta, guantxa egea, salmenta puntu bat jartzen, horretan aigea eta irikitzeko, aia Aste Santu inguruan irikitzeko prest gauden, hori herriko produktuak saldu eta herrian pixka bat, herriko produktuak ezagutarazi eta mugimendu hori emateko. Eta nekazariei eta laguntzeko. Gaur hemen azokara etorri geha, pixka bat gure informazioa izan dezan herritarrak eta ezagutarazteko ere, eta era berean bazkideak egin nahi dutenak, bazkidea egin, aukera izan dezaten bazkidetzan egiteko eta parte hartzeko gure proiektuan. Auzo Zaintza es un proyecto piloto del Ayuntamiento de Hernani que está dirigido a personas mayores de 65 años para que están en situación de soledad no deseada, para que se puedan volver a conectar con la comunidad. Estamos creando una red público-comunitaria que es para volverlo a conectar con su comunidad. Se está creando una figura que se llama Auzozain, que sería el tendero, que sería
el vecino, que serían las personas que están cerca de él, para crear esa red de cuidados. Y para eso también se ha creado la figura del Bidelagun, que seríamos nosotras, que somos las personas que vamos a ayudar en ese acompañamiento. Además vamos a capacitar a los ausosigns para que puedan saber sus funciones y a dónde pueden mandar esa información tan necesaria para que las personas que están en soledad no deseada no sigan manteniendo ese deterioro cognitivo y no avance en ellos. Ekilur proiektua da ordainketa sare propio bat sortzeko proiektu bat. Guk eratu dugu kooperatiba bat, herritar kooperatiba bat irabazi asmorik gabekoa, eta daukagu Espainiako bankuko lizentzi bat dirua manejatzeko. Orduan sortu dugu ordainketa sistema propio bat, biza, txartelak eta holakoa dauzkaten sistemaren berdina, baina sarea eratuko dugu bakarrikan Hego Euskal Herri mailan, eta bakarrikan gure ideia da izatea bertako dendarientzako sare propio bat. Gure helburua da saretze prozesu hau hasi hemen Hernanin, proiektu pilotu batekin Hernani burujabe proiektuaren barruan, eta gero Hego Euskal Herri guztira zabaltzen jotea pixkanaka. Helburu hau izanik, zertarako nahi dugu ordainketa sistema sare propio bat? Gehien bat bertako ekonomia eta bertako dendariak babesteko. Hainbat herritar hurbildu dira azokara proiektu horiek ezagutzera eta horiei buruzko informazioa jasotzera. Giro ederra sortu da denak helburu berarekin, herri burujabeago baterako bidean. Gabon berriro, gaude gaurko elkarrizketan. Esan bezala, Gernikako bombardaketaren urtorren bakoitzean, ezker abertzaleek edota euskal erakundek, aldarkapen zehatz bat egiten dute gainera, gero eta indar gehiagorekin, Gernika kuadroa euskal herrira ekartzea. Horren inguruan aritzeko gurekin dugu gaurkoan Deustuko platoan Idurre Bideguren EH Bilduko senataria. Gabon eta ondo etorri Amaika Telebistara. Gabon, eskerrik asko. Esan bezala, aurten 85 urte beteko dira Gernika bombardatu zutenetik eta Gernika kuadroa gurera ekartzea zuk zeuk senatuan esan bezala, errekonozimendu eta erreparazio keinu ona izango litzateke. Bai, hori da, 85. urte hurrena, 85 urte pasatu dira Gernika bombardeatu deuskuenetik, eta ganera 50 urte bete dira bebai, edo beteko dira Picasso hil zanetik, eta orduen ikusten gendu, ganera 40 urtez kuadrori Madrilen dauela, eta badala garaia, ganera gobernu ezberdin bat, gobernu eurek esaten dabe moduan aurrerakoia, eta orduen, reivindikazio historiko hori barriro be, maiganeratzeko momentua dela pentsatu dugu, eta IZ ministroak bera, kultura ministroak gainera, esan dozku asmoak dauzela, eurek garantia de estado moduko, seguro moduko gauza bat daukie kuadroak elkarbanatzeko museoen artean, orduan asmoa daukiela Picassoren heriotzaren urteurrena izanik, hori beste museo batzuekin zabaltzeko seguru hori edo garantia hori, eta orduan, aprobetsatuta esan dugu. Maiganeratu dezagun barriro be aldarrikapen historiko hau, gehiengo zabal batek Euskal Herrian behin eta berriro aldarrikatu dauena, eta nik uste dut badala garaia, beste gobernu batzuk, adibidez Alemaniako gobernuak egin zauen moduen, aitortzeko gertatu dana, eta zeuzelan erreparatzeko aldan neurrian, nik uste dut badala garaia horrentzako, eta 85 urte pasatu dugu guzur eta manipulazio tartean, eta oraindik guzur ofizial hori ez dau gobernu batepez aitortu, eta nik uste dut badala garaia, eta beraz barriro be maiganeratu dugu, eta guretzako lehentasunetarako bat hau. Zuk esan bezala, Gernikara aldarrikapen hori hainbezetan entzun egin dugu, baina horrek baldu aukerarik edo egia bihurtzeko zein da egungo egoera?
Bueno, egungo egoera da, behin eta berriro arrazoi teknikoak jartzen dozkue mai gainien, ez? Bai, bueno, arrazoi teknikoeri, hau da, kuadruek egize da, artelan, bueno, nahiko ondize dela, dimentzio tamaina aldetik, egize da, bai, urte askoko kuadro bat ala, eta orduen, bueno, bere zailtasunak aurkezten dauzela, bai, trasladatzerako orduen, edo mugitzerako orduen, hori egize da, eta onartzen dugu, ez? Baina, bueno, arrazoi teknikoek gaur egun, oin dela 40 urte New Yorketik posible izan bada Madrilera etortzea, bueno, Madriletik Euskal Herriratzea posible izan behar da urte guzti hauetan aurrerapen tekniko-teknologikoak egon dielako danok dakigu esparru guztietan eta arte eremuan bebai. Beraz, posible da. Gustu duguna da borondatea dela behar dana, ez? Borondatea ongo balitz, arrazoi teknikoek salbatzeko nik uste dute posibilidade hori badauela eta gainera hori badan arrazoia gu prest gauz, arazo tekniko horrei soluzioak maiganeratzeako. Zuk esan duzu borondate falta dauela, zer dago horratzean? Ez dago bakarrik borondate falta, zer dago horratzean zuen ustez? Bueno, horre benetan dagoena da, alde batetik, gobernu espainolak zeuselan aitortu beharko leuke, orain arte aitortu ez dauen gauza bat, ez? Eta da, bertzio ofizialak, esaten baeban, Frankoren ekipo guzti horrek esan dauen moduan, separatista eta gorrezek esan diela Gernika bombardeatu zutenak, bueno, orain hori zeuselan aldatzea, bertzio hori aldatzea, egiaren alde eta memoriaren alde horre bide bat egitea, alde batetik sai egiten jako edozein eratako gobernuari, orain arte be saia izan da, eta ikusten danetik gobernu oneri be bai, ez da. Bai, beste gauza bat haue bai, eta da, Picassoren kuadroa, Gernika kuadro hau, New Yorketik etorri zanean Madrilera, etorri zan, Picasso berak baldintza bat jarri zauen, eta da, frankismo garaia amaitu ostean gure bala estatu espainolera ekartzea. Eta ordura arte hori espasan konpontzen, ezauen ikusten bere kuadroa. Azkanien bere kuadroak simbologia konkretua daukalako, historia konkretua daukalako, askatasun aldarrikatzen daukalako, eta ez daukalako zentzurik frankismo garaian kuadro hori estatu espainolean egotea. Beraz, hori izan baldintza. Azkenean lortzen da kuadro hori ekartzea, eta Espainiako gobernuak erabiltzen dau simbolo hori purbet diktadurarekin amaitu dauela eta demokraziarantzko bide bat egiten dauela aldarrikatzeko eta munduari esateko, listo, ja, demokrazia dau estatu espainolean, ez? Eta beraz, orain rekonozitzea demokratizaziorako bide bat daukala egiteko eta kuadro honekin seinale hori guk eskatzen dutzaguna emotea, egian izango litzateke onartzea benetan kuadroa etorri zanean, benetan oraindik estatuak ahultasun edo ondino joskura asko daukala horre konpontzeko, ez? Eta, rekonozimiento hori kostatzen jako ikusten da. Orain arteko gobernueri eta gobernu ezberdin honeri bai ikusten danetik. Gainera ikusi dugu joan den mendean edo mundutik edo mundu erditik zehar biatu egin duela kuadroak, baina ez da inoiz Euskal Herrian izan. Hori da. Nola posible hori? Azkenien, Picasso inspiratu zan leku hori, Euskal Herria eta Gernika konkretuki ez. Gernikak Euskal Herritarrentzat bai zelako simbologia daukan. Eta kuadro hau, artelan hau ibili da mundutik zehar esan duzu moduen New Yorken, baita ere Milanen, eta baita ere Oslon, eta hainbat lekutan, eta Euskal Herrian egon behar zan lekuan, ez da inoiz egon. Orduen, nik uste dut artelan hau artelan handize da, ez ondare material moduen handize dalako, hori bebai, horren atzien dauen kontakizun, historia, drama, beldur, gauza asko transmititzen dozkuz, honek, guzurre, soltasana, ez? Orden guzti hori, kuadronek esaten dauen guzti hori, simbologia guzti hori, obien transmititzen den leku da bere sorrera leku, ez da, bere sorleku eta beraz Euskal Herrian egon behar dana argi daukagu.
Zuen ustez Eusko Jaurlaritzak Euskal Ondarea edo mantentzeko edo zaintzeko esfortzu gehiago egin beharko luke? Hombre, esfortzu eta non artetik egin behar dugu, ez bakarrik erakundien artetik, ez? Nik uste dut, adibidez, Espainiako gobernuak beren papela dauka, Eusko Jaurlaritzak berana dauka bai, eta gero hor elkarte pilo batek lan izugarrez den daue bai, ez? Gernikara etorri behar dela aldarrikatzeko, eta nik uste dut danon esfortzue beharrezkoa dela, argi badaukagu norabidea zein zen, danon aleginek ongietorriak izan daitezela, ez? Erakundienak, norbanakoenak, elkartienak eta danonak. Danok nik uste dut gehiengo zabal batek Euskal Herriaren aldarrikapen horren alde egiten da, eta beraz ongietorri beti olako gauza bat. Egitea, kurioso indiatela bai, asteburu honetan adibidez, kultura kontseilaria dan Bingen Supiriaren hitz batzuk irakurri duteaz esanez, ez dala momentua, ez? Bueno, apurtu bet harrituta gelitzenaz, ez dala momentua, 85 urte bombardaketa eta gero, lehen esan dudan moduan ganera Picassoren 50. Urte hurrena bere heriotza gertatu zenetik, gobernu ezberdin bat Madrilen, bueno, hau espada momentua seinete da, ez, momentua, beraz. Bueno, nik uste norabide argi badau, danok aleginak egin behar dugu zela norabide horretan lan egiteko. Euskal erakunde edo alderdi edo eragile, zuk esan bezala, guztien artean edo batasuna dago gai honetan? Batasun bat dago iritzia, hau da, Gernikara ekartzeko? Nik uste dut, baietz, gehiengo batek argi daukala. Eta lehen esan dute moduen, benetan eztabaida teknikoa balitz, guazen arazo tekniko horrei soluzioek planteatzera. Segurun hau, arrazoi teknikoetaz aparte, beste lehen esan dugun arrazoi guzti horrek dauzela, ezta? Simboliko hauek, kulturalak, historikoek, beste arrazoi sakon hauek, ez? Borondate politikoegaz, seguramente, bai, konpondu aldienak. Bueno, arazo teknikoek, pentsaten dut, eskaitzu ziela keskatu behar, ez? Borondatea ongo balitz, benetan, izango zan esatea, nahi duguna da, Madriletik Euskal Herriratzea artelan hau, eta zelan egin behar dugu. Egin behar dutzagu artelanari lehenengo erreparazio kontu batzuk, trasladoa egin behar dugu era batera edo bestera? Bueno, ez dakit. Seguramente, oindela 40 urte, New Yorketik Madriera etorri zan modu berien, ez da ekarri behar gure herrira. Baina, bueno, badauz formulak eta gu pres gauz, eztabaida hori bada, eztabaida horretan sartzeko, ez? Baina, seguru gauz beste eztabaida batzuk sakon hauek badauzela hor barruan. Zure ustez arrazoi ekonomikoak bai daude atzetik espekulazioa edo? Hau da, Madrilen edo Madrileko museo horretan egotea kuadroak, bizitariak ekartzen ditu, azken finean. Bai. Interes ekonomikoek badauz, bai, arrazoi guztizegaz, bai. Azkenien, Reina Sofia, okerrezpanabil, Estatu espainolien bizitari geizendako zen museue da, eta badakigu danok segaitik dan. Azkenien Gernika kuadroe lehen esan duten moduen, artelan on bat baino zeu zer gehiago da. Horreatzien dauen historize eta horreatzien transmititzen den fasismoaren kontrako simbologia hori, askatasunen aldekoa, bakearen aldekoa, justiziaren aldekoa, plazaratzen dauzen simbologi guztionek lortu dauena da mundu mailan be rekonozitzie, ez da? Kuadro bikain bat dela, transmititzen dauena guzti hori, eta beraz, horrek danak eitzen dauena da, mundu mailatik jente asko erakarri eta momentu honetan Reina Sofiara doaz, eta klaro, Reina Sofiako aditu bateri galdetzen badotza, posible dan Madrietik Gernikara ekartzea, esan bosku ezetz. Beraz, adituen txosten horrek bebai, ministroak maiganeratu dauzenak, ikusi beharko genuke bai, ez? Zer egin zan, zelan egin zan, nork egin zauen, eta igual txosten barri batzuk eskatu beharko genituzke bai, ez dakit. Horregitek esaten dut, benetan arazo teknikoak edo maiganatzen badabe, pres gauz horretaz hitz egiteko eta agian beste txosten batzuk eskatzeko, eta lan bat badaukagu hortik, bidea hori bada.
Gainera, zuke oso ondo esan duzun bezala, kuadroaren atzean askoz gehiago dago ere, arte herrialde bateko nortasunaren parte importantea da, eta arte bakoitzak edo obra bakoitzak herrian bertan egon beharko luke. Ez da, ebiaz, Egiptoko artearen pieza gehienak Londresen daude, ez du logikarik horrek. Bai, gogoratzen dute han egon nintzenien, benetan da espektakulu bat, eta arrazoi ezberdinak egon aldira, baina ez da ulertzekoa, ez? Azkenien, esan duzun moduan, ez? Olako arte lanak, arteaz aparte, kontakizun bat daukie atzien, historia bat daukie, sentimentu batzuk daukie, emozio batzuk, ez da bakarrik ondare materiala, ez? Eta beraz, hori egon behar da lotuta, kasu honetan, Gernikaren kasuan, egon behar da lotuta gertakizuna gertatu ziren herriarekin. Eta hori Euskal Herria izan da, eta hori izan da Gernika konkretuki, ez? Badakigu Picassok beste gauza asko ukizituela buruan, baina inspirazioa Gernikako bombardaketa horrek eman zion, ez? Drama hori bizi izan duguna Euskal Herrian, beraz, esan dakoa, olako artelan bat baino gehiago da, simbologia importantea daukan artelan bat da, eta hori bere herriti bakarrik interpretatu alda behar da moduan. Eta maitzeko idurre, etorkizunera begira, etorkizun hurbilari begira edo, baikorra gertzen zara gai honetan, ikusten duzu nola, bidea ondo ikusten duzu edo ondo bideratuta ikusten duzu gaia? Orain arte be lan asko egin da, nik uste dute elkarte askotatik egin da lana eta Gernika memoriaren lekuko eta erakunde ezberdinetatik bebai, legebiltzarrien onartu zan bebai eskari bat, Gernikako udalien bebai, lan asko egin da eta ez da lortu, ez? Baina egiz da bebai, batzutan ez direla lortzen gauzak, kojuntura kontu ekaitik, eta beraz, orain beste momentu baten gauz, aleginak egin behar duz, nik hori da ikusten dutena, ez? Baikorranaz, baikorranaz zelako, eta batzutan igual emoten dau, ez dakit, horma baten kontra goazela, ez? Nik uste dute, emoten direla beste baldintza batzuk, momentu honetan aurrera pausuren bat emoteko, eta lehen esan dakoa. Hain da larrikapen bat oso konpartidu edana danokaitik, nik uste dute Espainiako gobernuak aurrera pauso bat emoteko aukera daukala eta emon beharko leukela, ja. Eta momentua dela. Eta momentua dela, sasoia dela. Oso ondo, mila eskerre idurre gurekin gaur egoteagatik. Zuri, eskerrak. Eta zuek ez mugitu, tarte musikari irekiko diogu tartea eta bueltan solasaldia izango dugu gurean, orain arte. Ni
elkartu nahian, bizirauteko gogo eta izia, adorea nire erkainetan. Agian Gabon berriro bagaude gaurko sorazaldian, gaur Jon Ansarekin, ondotorri. Eta Mikel Albarezekin, ondotorri bebai. Eta lehengo gaia jorratuko dugu jarraian. Izan ere, otsailak 22 da gaur, emakume eta gizonen arteko soldata berdintasunaren aldeko eguna edo soldata arrakalaren kontrako eguna. Espainiako instituzio nazionalaren 2019ko azken datuen arabera, Euskal Herriko soldata arrakala, eguneko 25koa da, eguneko 28,8koa Nafarroan, eta eguneko 25koa Araba, Bizkai eta Gipuzkoan. Lab sindikatuak mobilizazioak egin ditu gaurkoan, bai Iruñean, bai Bilbon, eta euren iritzia eta aldarrikapena entzuteko gurekin dugu pantearen beste alboan Arantza Vázquez, Lab zehar lerroko arduraduna. Gabon, Arantza? Badirudi, bai? Gabon. Entzuten duzu, Arantza, bai? Bai, Bai, kaixo. Konta iguzu, otsailaren 22 honetan, zein da egungo gurean dugun egoera fera honetan? Zein da gaurko egunean zuek aldarrikatu egin duzuena? Bueno, gaurko egunean aldarrikatu duena batez ere da sektore feminizatuetan negoziazio kolektiboa soldata arrakalan sakontzeko erabiltzen ari dela. Ari ginen, negoziazio kolektiboaren zerrendatza bat egiten eta konturatu ginen, naiz eta, bagenekien, baina konturatu ginen, Hego Euskal Herriko 18 lan hitzarmen, sektore feminizatuetakoak blokeatuak zeudela. Eta egia da, 2018tik aurreko krisiaren ondoren mobilizazio eta borroka asko egon direla, eta sektore maskulinizatuetakoak greba eta borroken eraginez bai lortu da edo lortu dute desblokeatzea eta lan hitzarmen berriak lortzea, baina aldiz sektore feminizatuetakoak ez dute lortu eta argi dagoena da, hau ez dela kasualitatea, dela ere erabaki politiko bat, hauen lan baldintzak hobetuko baldin badira, seguramente sistema bera ezin izango litzatekeelako mantendu. Eusko Jaurlaritzak Euskadi 2030ean soldata arrakala txikiena duten Europako herrialdeen artean izateko estrategiaren bigarren fasea hasiko duela iragarri egin du. Zer deritzozue Eusko Jaurlaritzaren jarreraren inguruan edo? Ematen dituzten datuekin, trampa batzuk ere egiten dira. Gaur adibidez, gaur egun hauetan ere emakumeek Eusko Jaurlaritzak ateratako datuetan 2019 arte dira, eta hor bai esaten dute soldata arrakala jaitsi dira, baina ondoren pandemia etorri da eta guzti hori kontutan ez da hartu, atera diren datu guztietan pandemiarena ez da gertzen, orduan hurrengo urtean bai izango ditugula benetazko datuak, ze pandemian badakigu zer gertatu zen, benetan oinarrizkoak ziren
lan horien lan baldintzak ez dira hobetu eta gainera, emakume asko eta asko kaleratuak izan ziren eta gainera kontziliaziorako neurriak beraiek hartu behar izan zituzten. Horretaz aparte gainera, datu guzti horietan ez dira kontutan hartzen etxeko langileen egoera, ezta emakumeok ere, modu doaineko batean egiten dituen zaintza lan guzti horiek. Orduan, nahiko tranpatiak dira datu horiek eta gainera hori, hurrengo urtean ikusiko dugu, guk uste dugu gainera soldata arrakala ez dela zenbaki bat, zenbaki bat baino gehiago dela, badela arazo politiko bat, eta horren atzean daudela egitura asko, kontu asko, eta horiek direla konpondu beharrekoak. Eta amaitzeko aldaketa batek gauzatzeko eta benetan berdintasun hori lortzeko, zein da sakonetik aldatu beharrekoa? Gauza asko. Egia da, enpresa mailan gauza asko egin daitezkela, eta horren alde borrokatzen dugu. Dagoen lanbaldintzak hobetu behar ditugu, dagoen partzialtasunarekin eta aldi baterakotasunarekin amaitu behar dugu. Plantillaren antolaketan ere kriston jauzi egin behar dugu, amaitu behar dugu sexuaren araberako lan banaketarekin. Hori ere badela, ez da bakarrik ere enpresari edo enpresatan egin daitekena, baizik eta egitura asko egitura asko kontu bat, ez? Sexuaren eta jatorriaren araberako lan banaketarekin, eta gero beste bigarren gauza bat oso garrantzitsua da zaintza lanen berbalorazio bat egin behar dela, ez? Gaur egun zaintza lanek ez dute balio ez politiko, ez ekonomiko, ez sozialik, eta hori da egin behar dena. Besterik gabe Arantza, mila esker tarte hau eskaintzeagatik. Ez horregatik eta hurrengo arte. Agur, Gabon. Agur. Oraintxe bertan entzun dugun bezala, Araba, Bizkaia eta Gipuzkoan gizonek urtero, batez beste emakumeak baino 6.000 eta 300 euro gehiago irabazten dute hala, jakinarazi egin du Eusko Jaurlaritzak, horregatik, esan bezala Euskadi 2030ean soldata arrakala txikien hauten herrialdeen artean izateko estrategiaren bigarren fasea hasi dute. Eusko Jaurlaritzako berdintasun, justizia eta gizarte politiketako sailburuak Beatriz Artolazabal holaxe mintzatu da horren inguruan. Soldaten arrakalaren aurkako estrategia justizia sozialerako konpromisoa da, gobernu honek bere egiten duena. Helburua da Euskadi 2030erako gizonen eta emakumeen artean soldata alde txikiena duten Europako herrialdeen artean kokatzea. Hau da 2022 urtean topatzen dugun egoera. Nola da posible, garai honetan, oraindik hau berdintasuna edo lortu ez izana? Zuen ustez normalizatuta dago soldata arrakala hau? Aurreko irakurtzen nuen, Komisiones Obrerazeko informe batean, Nafarroa zela, eta gaur ere esan duzuen, Nafarroa zela estatuko lurralderik, soldata arrakalik handienetakoa zuena, eta horrek ere, nolabait askotan esaten da ez, estatuaren barruan posizio hoberenetan gaudela kokatuta, kasu honetan guztiz kontrakoa. Soldata arrakalean ikuste dut, genero arrakalaren aurpegirik larrieneteko bat dela, behintzat enpleguaren esfera barnebiltzen badugu. Eta Beatriz Artolazabalen diskurtsoa entzun da, badirudi instituzio publikoak gutxi daukatela egiteko kasu honetan, edo asko ez daukatela egiteko, eta uste dut guztiz kontrakoa dela errealitatea. Momentu honetan hartzen baditugu kale garbiltzaileen soldata, ia gehiengoa gizonak direla, edo sektore publiko batean azpi kontratatuta dauden emakume garbiltzaileen soldata, eta ikusi dezakegu guztiz, sekulako aldea dagoela eta arrakala guztiz handitzen dela. Orduan, hitzetatik aratago ere uste dut badaudela bestelako formulazio batzuk eta aplikazio normatibo batzuk, bihartik aurrera inkluso egingarriak direnak soldata arrakala deusesteko, hori administrazio publikoaren arloan. Eta arlo pribatuan ere, herri honetan badagokagu ibilbidea eta akordio interprofesionalen inguruan, askotan hitz egin dugu 2017ko akordio interprofesionalen inguruan, hitzarmenen aplikazioen inguruan,
bueno, nik uste dut herri honetan badagoela gehiengo sindikal bat preste egongo litzatekeena sinatzeko akordio bat, non esango litzatekeen ez dela sinatuko hitzarmenik emakumeen soldata gutxiesten duenik. Galdera da, ea patronala horretarako preste egongo litzatekeen, baina horiek dira politika egingarriak bihartik aurrera egin daitezkenak. Bai, egia ez, ados nago Mikelekin. Eta azkenean, batzuetan kosta egiten zaigu ere gauze emakumea aurpegia jartzea. Adibidez, hitz egiten denean gutxieneko soldata igo behar dela, hori bada, gutxieneko soldata igotzea de facto da soldata arrakalari aurre egitea zerratik. Gutxieneko soldata jasotzen duten, ez dakite Mikelek zu jakingo zeu aldatua, baina estatuan 175, 170 emakumezkoak direlako, ez? Adibidez, ez? Eta debate horietan, ikuspegi hori ezak generoarena edo feminismoak egiten duen ekarpenak kontuan hartzea eta begirada horrekin politika egitea eta neurriak hartzeak importantea da, ezta? Desberdintasuna hitz egiten dugunean askotan ere generikoki hitz egiten dugu, baina ez dizkigu jartzen horri behar dituen izenak edo abizenak, ez da ematen du direla eta hau dela gai bat aparte, soldata arrakalak nolabait aparte horren guztiarekiko aparte dagoen zerbait dela, ez? Eta analista labeko ordezkariak esan duen bezala, egiturazko kontu batzu daude horren atzean, eta lehenengoa da ere, lenguaian eta analisian, arrakala hori adierazten den eremu guztietan aipatzea eta esatea, ez da horrek nolabait behartu ditzan ere, erabakiak hartu behar dituztenak horretara, ez? Noren esku dago egoera hau iraultzea? Lehen esan dudanaren hildotik ez, alde batetik administrazio publikoaren esku, baina bestatik ere sektore pribatuan gauza asko egin daitezke. Esango nuke pandemiak zerbait erakutsi baldigu dela lehentasunak merkatuak markatzen ez dituen horiek direla da, ez? Hau da, beste lehentasun batzu jarri ditu mahai gainean eta lan edo enplegu ez, berezi edo funtsezko horiek begiratzen baditugu pandemiaren une gogorrenean egin ziren enplegu horiek edo aktibitate horiek, hor ikusi dezakegu nola gehienek emakume aurpegia zeukaten. Bai kajerak, bai garbitzaileak, bai zaintzalenetan zeudenak, eta horrek ez du izan traslazio bat, adibidez, soldatak arrakalan eta genero arrakalan enpleguari lotutako horretan behintzat. Orduan, bi baremazio ikusi ditzakegu, alde batetik merkatuak egiten duen baremazioa, eta hor ikusi dezakegu nola soldata arrakala patentea den eta geroz eta handiagoa den, edo benetan sozialki egin daiteken baremazioa enpleguaren inguruan. Eta hor, benetan, pandemiak erakutsi digunaren arabera, esan bezala, argi dago soldatak arrakala deuseztu behar dela. Baina ez bakarrik emakumeen ikuspuntutik, baizik eta gizarteak beharrezkotzak dituen enplegu horiek emakumek egiten dituztelako. Eta, nola irauli, ez da? Aipatu duzu, eta, gauzak iraultzea ez, iraultzeko behar dira ere sujetoak, ez? Gauzak irauliko dituztenak. Egia da, ez dakit, hemen bi gizon ari izketan, ez da? Eta noski izan gaitezkela gu ere sujeto horren part, ez da, berdintasunaren aldeko borroka horretan, ez? Baina azkenean egia da, Mikelek aipatu duena, emakumeek egiten dituzten, batez ere feminizatuta dauden sektoreak, horietako asko eta asko dira bizitzari lotutakoak, ez? Bizitza sostengatzen dutenak, zaintzarena da bat, baina aipatu dituzu beste batzuk zuk ere, ezta? Beraz, hori nola irauli edo nork irauli bentsat, seguraski, hortik etorriko da indar hori, ezta? Hain zuzen ere, proletarizatuenak dauden sektoretatik eta hain zuzen emakumeek osatzen dituzten sektore horietatik, eta seguraski belaunaldi arteko aliantza bat izango da, seguraski emakumeen artean, baina seguraski emakume gazteak protagonismo handia edukiko dute iraultze horretan ezinbestean, ezta? Eta hori, ez da bakarrik zerbait kulturala izango, ez da, esan nahi, ez dakit Montero ministroak uste esan zuela, ez da, feminismoa klase borroka zela, orde bat oso sakonak daude, ez naiz urra honditan sartuko, ez da, baina feminismoa oso gauza polita bihurtu dezake merkatuak, ez, polita eta asumigarria, baina benetan berdintasuna eta egoera iraultzen hasten baldin bagera hortik, orduan bai
horre gatazka politiko, sozial eta ekonomikoak eragiten dituela, ez beraz. Segurazki, eta noskien ez bat originala hau esaten ari natzenean, baina segurazki egoera hori aldatuko da, aipatu ditugun sektore hori guztiak, pandemian ikusi ditugun sektore feminizatu hori guztiak, politikoki iraultzen eta hori bultzatzeko gai direnean, ezta? Bai, eta Jonek aipatzen zuen arira nik uste dut hor mugimendu feministak eta mugimendu sindikala lekzio bat emaz dutela, eta da, ze puntu arte mugimendu feminista zegoen, mugimendu feminista bere horretan ez, baina bai, demanda feministak zeuden asimilatuak sistema instituzionalen partetik, orain dela urte batzuk hori birrindu eta beste marko bat sortzeko kapazak izan ziren, eta hitz egiten ari naiz greba feministez. Eta greba feminista jarri zuten mahai gainean zen, aitortza kultural bat bai, baina benetan gatazka material gordinak jarri zituzen mahai gainean. Hor ez dakik batzen zareten, baina lehenengo greba feminista uste dut izan zela hor amantalak zintzilikatu ziren balkoietatik, eta horrek bat zeukan nola baiteko ez, aldarrikapen kutsu bat lan erreproduktiboaren inguruan, eta inkluso enplegu formalaren bueltan zeuden, ez, aldarrikapen, soldataren aldarrikapenen inguruan. Orduan, uste dut, tentsio horretan ez, asimilazio beste marko bat eraikitze tentsio horretan, mugimendu feministak orain arte jakin duela jokatzen, mugimendu sindikalak bezala, eta mendik aurrera ere jakingo duela jokatzen. Osondo, naino lehenengo gaia, bigarren gai bat jorratu egingo dugu Eusko Alderdi Jeltzaleak, PSEk eta EPIuk translegea reformatzeko testua erregistratu egin dute Eusko Legebiltzarrean. Transexualitateari lehen mailako arreta zerbitzua eman nahi diote osasungintzan, hezkuntza sisteman eta lan arloan eraldaketak proposatu dituzte besteak beste. Atzo gurekin egon zen egoera komentatzen Bea Seber, naizen elkarteko bozeramailea. Bueno, alde batetik gu pozik gaude gure eskaeretan oinarritutako modifikazioa edo moldaketa dalako, beste alde batetik alderdien artean ere adostasun bat lortu dalako, EH Bildurekin ere hitz egin dago, eta bueno, zenbait moldaketa proposatuko dituzte, baina printzipioz ados daude, eta beste alde batetik lortu dugulako osasun arloko langileak ere ados egotea borrador edo zirriborro honekin, ez? Orduan, bueno, pentsatzen dugu adostasun batera iritsita onurak ekarriko dizkiola honek kolektibo honi. Hezkuntzan, osasungintzan eta lan arloan jarriko dute fokoa. Ados hobete horrekin? Horiek dira egin beharko edo? Bai, esan dut, zaitek konfiantza bat dutez horrengan. Egia da, lehen feminismoaz hitz egin degula, eta hemen hori bi gizon ari gara ez, debatitzen, pixkat ziseteroak eta, nibentzat ez dakit. Eta egia da horrek, momentu batean ere, badaukala, zerbait esan nahi duela ere. Mai honetan gai horren inguruan. Hori esan da, egia da, feminismoan badagoela horren inguruko debate oso bizi bat, feminismoaren barruan, nik interesa handize jarraitzen dudana, feminismoan ere debate ideologiko bat egon da, aspalditik datorrena, feminismoan egon dira bere hausturak, eta gogoan 70-80 hamarkadan gertatutakoak, eta hemen ere bizi ditugunak, lehen elkarrekin ikusten genituenak, orain gai batzuetan elkarrekin ez daudela, eta horra ez dagoela zera konsensurik ez. Nik debate hori harretaz jarraituz, nire intuizioz esan dezakedana da, beti eskubide gehiago, persona gehiago orentzat lortzea nire ustez ona gala. Hori, nik abia puntu hori jarriko dut mahai gainean, feminismoak dituen ikuspegi ezberdinak errespetatuz eta kontuan hartuz, baina nik bai bizi nahiko nuke gizarte batean non eskubiderik gabe bizi diren kolektibo horiek eskubide gehiago izango dituzten, ezta? Eta hori ja ona iruditzen zait, ulertzen ditut beste arrazoiak eta beste kontuak, baina nik hasiera batean galdetzen badiazu ados nagoen, nik baiezkoaren aldengo nuke ez. Nik ez dut ikusi legearen zirriborra ez dakin nolakoa den, baina egia da ere, estatuan transen inguruko legea ere pilpilean egon zela edo dagoela, ez? Eta horre ere mugimendu feministak bere eztabaidak eman dituela eta arrakalak sortu dituela. Kontuan izan behar dugu, eta nik datu hau ez nekien orain dela gutxiak urri dut, 2019 arte, OMSek
trans izatea, bestelako zure genero eta sexuak korrespondentziarik ez izatea, hartzen zuela patologia mental bezala, edo gaixotasun mental bezala. Orduan Jonek esan duenaren arira, ni guztiz ados, hau da, printzipio bezala jartzen badadu diskriminaziorik eza eta pertsona guztien ganako errespetua, oso berandu iritsi gara puntu honetara, afera honetan edo gai honetan, eta hori bereziki larria da. Eta orain arte esan dugu, feminismoaren gaian ere bai, aitorpen kultural batetik aratago ere, horrelako pertsonak behar dute nolabaiteko errealitate material bat, eta entzun dugunaren arabera, legea apuru bat horretara doa, bai hezkuntzan, osasungintzan eta bestelako zerbitzu publiko batzuetan, beraien eskubideak bermatzera. Jakinda, nahiko gai konplexua dela, polemikoa dela, eta mugimendu feminista ere eztabaidarik ematen ari dela, eta ez bakarrik mugimendu feminista, baizik eta bestelako, implikatuta egon daitezken bestelako mugimendu batzuk, eta inkluso, aipatu duen bezala, profesional publiko batzuk, bai osasungintzakoak, hezkuntzakoak, eta bar. Orduan nik eskatuko nuke hezkuntzaren legean egin den bezala, ez agian ez hainbesteko prozesua barne bilduz, baina bai, implikatuta dauden agente guztiak entzutea, ez bakarrik eztabaida parlamentario batetara mugatzea, eta hortik ateratzen den legea edo erabaki politikoa izatea ahalik eta kontsentsu gehien sortzen dituena. Zerbait baldin badaukagu, estatuarekin konparatuz, bada, behintzat gai honek hemen hainbesteko polemikarik ez duela sortu, jakinda polemika sortu duela, baina estatuan egon den polemika nahiko nabaria izan da. Montero ministroak esan zuena izan zen, feminismoa ondasunaren banaketa da. Ez zuen klase borroka esan horinik imaginatu ezagik zerratik. Zuk esan bezala, Mikel, gai polemikoa da. Hori argi dago, aurreritzi asko daude ondino gizartean eta sentsibilizazio falta behar da. Zuen ustez, normalizazio prozesu horretan zer falta da? Legeak horretarako bebai edo horretan laguntza edo lagundu egingo du? Falta dira, falta zaizkigu gauza asko, ez? Azkenean, berdintasuna da ideia oso erradikal bat, da idea erradikal bat, eta berdintasun horrek dimensio asko ditu. Hemen gaurria atera dira berdintasunaren dimensio batzuk, ezta? Baina batak hiritar batek, hiritar izateagatik, eta hori da berdintasunaren oinarrizko idea politikoa, ezta? Hiritar izate hutsagatik badituzu eskubide batzuk sortze hutsagatik, ezta? Eta eskubide horiek ukatzen zaizkionean norbaiti beste batzuen ondoan edo eskubide gutxiago dituenean, ja berdintasunak hor gabezia handia dauka, ezta? Orduan, jartzen gaitu askotan, nik datu hori Mikel desnekien ere, 2019ko zera hori, baina jartzen gaitu askotan gure ispiluaren aurrean, ez? Eta nolabait normatiboa ez dena, gure gizartean hori politizatzen ez den bitartean, bada zerbait bitxia, kuriosoa, inkluso salbuespena, salbuespen onargarri bat. Baina ekartzen desunean berdintasunaren esparrura, alegia politiko bihurtzen dezunean, beste guztiak daukaten maila bera ematen diozunean, lehen etzokan bat, edo etortzen diozunean, orduan sortzen dira frikzioak, baina hori fase bat da. Gai hauen problematizazioa eta politizazioa fase bat da, gatazka bat sortzen da, baina gatazka horrek atera bidona baldin badauka, lortzen da aurrera pauso bat ematea, ezta? Ni goratzen naiz, agian erratuta nago, baina nire oroimenaren arabera, gai honek transcendentzia nabari hartu zuen momentu Euskal Herrian behintzat izan zen Ekairen heriotza Ondarrun jaso zena. Eta behar duguna da, hain zuzen ere, horrelako gertakariak ez gertatzea gai hau termino politikoetan tratatzeko eta benetan aterabide bat emateko eta eskubide guztiak errespetatzeko, ze bestela itxarongo dugu gizarte bezala horrelako une dramatikoak gertatu arte, benetan ez hainbeste eztabaida konstruktibo batetik aterabide bat emateko, baizik eta eskubideak errespetatzeko, baizik eta erreaktiboki jokatzeko eta burua, eskuak burura eramanez esaten orain arte zer egin dugun, ez? OMSE 2019 arte hori esaten bazuen, ez gaitezen gu berdinak izan eta aurreratu dezagun gai honetan. Osondo, hirugarren eskuazaliko hirugarren gaia
jorratuko dugu. Errusia eta Ukrainaren arteko egoera aztertzeko asmoz bilduko dira Biden eta Putin, oraindik ez da horretarako data zehatzik. Amerikako Estatu Batuak uste du Errusiak edozein momentutan eraso egin dezakeela Ukraina. Bien artean, Macronek eta Putinek ordea su-etena esartzeko saiakera berezia egingo dutela adostu egin dute, eta egoera kezkagarria Donbas eskualdean, tentzioa da nagusi Ukrainako armadaren eta Errusia zaleen artean. Azken egunotan ugaritu egin dira erasoak eta herritar asko ihes egiten hasi dira. Zuek biok, nola jarraitzen ari zarete gaia? Bueno, gertutik ezen dugu, esan? Ez ketorre zai gertutik hitza, eta... Kezkarekin, kezka hundiarekin, ez, noski. Europan bertan bizi dugun gatazka bada, ez da egia Europan gatazkarik ez dela 1945 asko egon dira, besteak beste Jugoslaviako gatazka, baina, eta neurri batean haien ondorio ere bada, orain bizi duguna eta orain bizitzen ari garena, ez? Europak ez edukitzea bere politika propioa, nolabait Europak bere buruaz beste egin zuenean, bi mundu gerra, eta gehiago aurreko mendeetan egin ondoren, eta Europa zatituta gelditu zenean bi superpotentzien influentzia esferaren baitan, ordutik ona, gertatu den guztian, oraindik ez daukagu geopolitika bateratu propio bat guri komeni zaiguna. Egon dira saiakera batzuk, egon dira teorizazio batzuk, baina ez daukagu. Eta garbi daukanik, Europar espazioan bizigaren ontzat, komeni zaiguna dela, Errusiarekin alik eta harreman emankor oparo kultural, ekonomiko, politikoak edukitzea, hor, segurtasun espazioa sortzea, eta ezin dugula utzi, estatu batua bezalako imperio global baten interesen arabera gure etorkizuna. Nik Europa ekialdean bizi denak anai arrebatza ditut, noski, eta beraz, ulertzen dugu hor, imperialismoan arteko talka badagoela, eta batzutan guk ere barrenatzen ditugu logika horiek, eta azten gara hitz egiten gure artean ere, guk hor zerbait irabazteko izango bagenu bezala, ez? Horren kezka handia da, ondoriak guk sufrituko ditugulako, eta gero Mikel Tani lehen komentatzen ditu garen bezala, egia da, Putinek pauso bat eman duela, Putinek Georgiako gerratik ona denbora darama kanpo politika arrakastatxu bat proiektatzen, aurrera pausoak ematen, imperioa berreskuratzen, nolabait esateko, eta egia da, azken pauso honen inguruan zalantzak sortu direla. Akats estrategiko bat egiten ari den Putin bera, ea azkarregi eman duen pauso hori, ea urrunegi joaten ari den, eta osetezaren azkenean kontra etorriko, ez? Lehenengo gara komentatzen eta zentzu horretan ikuste dut pausu nahiko larria dela eta larria ze zentzutan tentsioa igotzen duela. Eta nik uste dut hau bazela, ez? Donetsk eta Lugansk onartzearen karta hau bazela Putinek edo Errusiak zeukan karta bat, baina nire ustez azkarregi xautu duen karta bat da, zegia da, ez? Tentsio asko handitu dela eta hemendik aurrera ere jaso daitezkeen eszenatokiak nahiko larriak direla eta tentsioan gora joango direla. Gauza gertatu baldin bada da, momentu honetan Errusiak ekintzak jarri dituen amai gainean. Eta orain arte Europak eta Estatu Batuek ekintzak bai, baina gehiago zen fake newsaren bueltan eta hitzen bueltan, hitz larrien bueltan, sortu duten eszenatokia. Horren ikusi beharko da, benetan, Europak eta Estatu Batuek jokatzen duten papera ekintzen esfera horretan. Dagoeneko hartu dituzte santzio batzuk, batez ere unipertsonalak izan daitezkenak, baina ikusi beharko da ere, esfera ekonomikoan ze ondori dituen mugimendu honek. Zaiunek esan duen bezala, Europari etzaio komeni eta Errusiari ere etzaio komeni eskalada beliko bat eta gerra egoera bat, gerra fisikoaren egoera bat. Zergatik, harreman ekonomikoak oso estuak direlako, batez ere gasaren aferarekin eta gasaren bueltan, Alemaniarekin batez ere, eta hor ikusi daiteke nola bestelako irtenbide batzuk mahai gainean jarri beharko diren, naiz da tentsio militarra eta tentsio belikoa gora joan den. Baina, zuen iritziz gerraren aukera erreala da? Begira, gerra egon badago, ez? Kanta bat zegoen, gerra egon badago, eta gerra hori dago, begira, Mendebaldeak lortzen duenetik 2014an
estatu kolpe, mendebaldea sari geranean, ari gara mendebaldeko elite, interes elite, eta ez gu mendebaldean gaudet da, nik bentsat ez nuen zer ikusirik eduk. Batzuetan ez, importantea ez, barneratzen degulako gu bando bateko kidea garela, batzuetan, eta hori ere dekonstruitu emar dugu pixkat, ez? Eta hor, estatu kolpe bat ematen denetik, eta beraien intereseko txotxongiloa jartzen dituztenetik Ukrainiako gobernuan, hortik aurrera datorren guzia, gerra bada. Eta Donetsken eta Lugantzen gerra bat gertatzen ari da, 2014tik ona. Nik 3 aldiz egon naiz Ukrainean, eta han jendea frentean dago. Nik laguna ditut, frentean joan zezkionako semeak, edo bere mutil laguna, edo dena delakoa. Gerran daude, hiltzen ari dira, eta milaka persona hil dira azkeneko 7 urtetan, eta gehien sufritu dutenak izan dira, territorio lurraldeetan bizi direnak hain zuzen ere, eta horren atzean, egon dira estatu batuak, poloniarrak, nazioarteko interesak azkenean jokoan dagoena delako ze mundu mota datorren. Hori ez da bakarrik hor jokatzen da ze mundu mota, legia mundu multipolar hori, ja errealitate bat dena, ez da estatu batuek menderatzen duten imperio bakarrak menperatzen duen lur oso bat, baizik egoera multipolar batean gaude, eta hor, dauden mugimendu, sakoneko mugimendu horien artean, dagoen eskenatokietako bat hori da oso importantea dena. Ordan, behin onaino iritsi da, edozer txispak gerra eragin dezake. Zeren zenbat abiz historian, pentsatu dugun, ezinezkoa da gerra bat gertatzea. Mesedez, inori ez zaien komeni, ez guri ez zaie, hemen ez da gerrari gertatuko. Horrelakoak, errepasatzen baituzu hemerotekak, mundu gerra bezpera... Un printze bat hiltzea, ez? Eta gerra gertatzea. Bueno, edozer gertatu daiteke. Azkenean, momentu bat iristen delako, jokuen teoria aplikatzen hasten garena, eta esaten duena, bueno, zer egingo du parean daukadanak, zer egingo duz nik, ez hori da jokuen teoriak esaten duena, ez da, orduan, Putin ari da pentsatzen zein izango den estatu batuen urrengo jokaldia, estatu batuak ari da pentsatzen zein izango den urrengo Putinen jokaldia, eta segun zer interpretatzen duen bakoitzak, horrek eraman gaitzake gerra egoera batetara. Zergatik ez? Naiz eta oso inimaginablea iruditu momentu honetan. Azken minutua, Mikel, zure iritzia? Atzera begiratzen badugu, eta ikuspegi historikoa, ez? Ikuspegikoaren baitan jartzen badugu gure ikuspegi hain zuzen ere. Claro, lehen, gerra egotea, edo egotea hori izatea oso erraza zen. Zergatik, ia guztiak gerra regularrak zirelako hau da, ez? Gerra fisikoak zirelako, baina gerra hotzatik ona guztiak gerra irregularrak bilakatu dira. Eta gerra irregularrak dira, hori, partida bat fisikoki jokatzen da, baina beste partida batzuk jokatzen dira ekonomikoki edo digitalki inkluso gaur egun. Ni bueltatzen naiz, azkenen binitua denez, lehen esan dudan horretara eta da. Naiz eta kontrakoa dirudien, Errusiari etzaio gerrarik interesatzen, Europari etzaio gerrarik interesatzen, eta momentu honetan agian gerra interesatzen zaion bakarra estatu batuak dira. Zergatik egin duen Errusiak mugimendu hau, Errusiari gaitu beharko zaio, baina ikustu dut ere, ireki dezakela date bat, berriro ere, Minskeko akordioetaz hitz egiteko, ze Putinek esan du ate hori ez dagoela itxita, eta berriro ere Ukrainiaren inguruko berrantolamendu bat eztabaidatzeko, bai arlo geopolitikoan eta baita ere barne mailako politikan. Osondo, orain gaurko zuazaldia, mi eskerrik gote beste behin gurekin egoteagatik, eta zueko goratu bihar hemen egongo garela berriro, gaueko 9:00 laurden gutxitan eguneko gakoak aztertzeko. Mila esker eta gabon.